Gipuzkoan badira herri garrantzitsuak, eskualde buruak esaten zitzaien lehen, eskualde oso bat artikulatzeko gaitasuna izan dutelako, eta Arrasate horietako bat da. Gipuzkoak Arrasate behar du. Gipuzkoak Arrasate indartsu bat behar du. Eta Euskal Herria Bilduk Arrasate indartsu bat behar du. Halabeharrez Arrasate indartsu bat behar du. Inertziarekin jarraitzeko politiken aurrean herri bizioa eta etorkizuneko ikuspegia lehenetsiko dituen politikak behar ditugu. Naita nahi ez beste erantzun batzuk eman behar ditugulako, naita nahi ezkoa delako erantzun berriak ematea ditugun arazoen aurrean. Patrikako, poltsikoko politikaren aurrean, buruz eta bihotzez egindako politika behar dugulako.